Jarraian azalduko ditugu pixkat, zein dian greba honen arrazoiak eta zergatik greba batzorde honetatik deitzen ditugun lasarte horiatak urtarrilaren 30-ko greba honetan parte hartzea. Eta igual, hemen greba batzordeko kideak gaude, Olatza Erozena eta nik denan buru ingo ditugu ingo dugu pixkat testu ingurua edo kokatuko dugu greba, eta gero 3 kolektibo ezberdinetako kideak daude hemen, Saioa Gomez mugimendu feministatik, Oiane Etxezarreta gazte bestela edo gazte kolektibotik, eta Jose Manuel Aramburu pentsioduna. Orduan, hasiko gara besterik gabe. Iten dugun irakurketa da, gaur egun bizi dugun egoera ekonomiko eta soziala sostengaezina dela, bai eremu produktiboan, baina baita ere eremu erreproduktiboan, alde batetik dauzkagu pentsio publikotan, azkeneko urtetan eman dian murrizketa guztiak reforma ezberdinen bidez, eta Toledoko ituna eta elkarrizketa sozialaren markoan, murrizketa hauek 3 bidetatik eman dira, alde batetik pentsio berrietan murrizketak, beste aldetik eroste ahalmenaren galera bat, eta beste alde batetik erretiro adinean atzeratzea. Lan munduan ere ikusten dugu prekaritatea estrukturala dela, eta gaina geroz eta handiagoa dela, eta hemen ere hainbat lan erreforma eta negoziazio kolektiboko erreforma eman dira azken urteetan, eta horren ondorioak dira langabezia, behin-behinekotasuna, lanaldi partzialak, erosahalmenaren galera, soldata arrakala, azpikontratazioa, edo uberizazioa eta holako formula berriak, edo etxeko langileen erregimen berezia. Baina, beste alde batetik, ikusten duguna da prekaritatea lan mundu formalaz askotaratago dijoala, eta prekaritatea dela azken finean bizitza sostengarritasuna bera arriskuan jartzen duna, Eta lan eremuaz gain bizitza sostengatzeko egitura kolektibo eta publiko horiek prekarizatzen ari diala, babes sozialeko sistema eraitsiz, bai osasungintza, hezkuntza, etxe bizitza, prestazio sozialak, zaintzak eta bar. Beraz, aberastasunaren banaketa, geroz eta bidegabeagoa da, eta pobrezia eta babesgabetasun soziala geroz eta handiagoak dira, eta guzti honek gaina dauka izugarrizko genero impactua, prekarizazio guzti honek aurretik zeuden desberdintasun edo zapalkuntza guzti horiek areagotu egiten ditu. Horregatik, garbi daukaguna da gutxiengo baten alde eta gehiengo sozialan kontra dijoan logika honekin puskatu behar deula, eredu sozioekonomiko alternatibo bat behar deula, eta zaintza eta bizitza erdigunean jarriko ditun sistema berri baten beharra daukagula. Gaina ikusten dugu azkeneko urtetan, eman dela aktibazio sozial bat, mugimendu ezberdinetan, alde batetik hor dauzkagu 2008 eta 2013 bitartean indako 6 greba orokorrak, mugimendu feministan indartzea, eta honekin batea 2018 eta 2019ko 2 greba feministak martxoan sortzean, krisi klimatikoan inguruan ere sortzen ari da mugimendua, lan munduan geroz eta handiagoak diren gatazkak, pentsiodunen mugimenduak ere 2 urte daramatza astelenero mobilizazio oso jendetsuak iten, eta eta honek ematen digu aukera aurretik deskribatutako egoera horren aurrean erantzun bat antolatu eta mobilizazioak areagotzeko. Horregatik, urtarrilaren 30ko greba orokor hau ikusten dugu lan, pentsio eta bizi duinaren aldeko borrokan, gabiltza mugimendu ezberdinek bat egiteko aukera bezala. Greba orokor hau sisteman aldaketa erradikala bultzatzeko eta ofentsibara pasatzeko mobilizazio erraldoi bezala ikusten ditugu, eta gobernuak eta patronalak interpelatu nahi ditugu ez bakarrik egungo sisteman kontra, baizik eta beste eredu alternatibo horren alde. Eta horregatik, aldarrikapen taula bat badukagu, 3 ardatz dituna, lanak, pentsioak eta eskubide sozialak, eta garbi daukagu ere, aldarrikapen taulan agertzen diren neurri guzti hauek, bururaino eramateko, lan harremanetarako esparru propioa behar degula, baita ere pentsio sistema propioa behar degula, eta horregatik burujabetza
eskatzen dugula, baina era berean konstiente izan behar dugu ere gaurdanik, ez, urratsak eman ditzazkegula norabide hortan. Eta zentzu hortan alde batetik, EAE eta Nafarroako erakundeei erabaki zehatzak hartu ditzatela exigitzen diegu, ez? Hala nola, bertako aurrekontuen bidez gutxieneko pentsioa 1.080 eurotara igotzea, edo enplegu publikoan nahiz azpikontratetan 1.200 euroko gutxieneko soldata eta 35 orduko lan astea ezartzea, etxe bizitza eta RGIan inguruan ere bakarta sozialetik planteatu zen herri ekimen legegileari bide ematea, edo lan arloan soldata arrakalarekin, diskriminazioarekin da indarkeria matxistarekin amaitzeko neurriak hartzea. Eta beste alde batetik, EAE eta Nafarroako patronalak ere interpelatzen ditugu, aldarrikapen taulan agertzen dira neurri horiek aurrera